Kaixo denoi, hemen txegaude, beste bain ere Lea Artibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Gaur urtarriaren 16a da eta zigingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Mate izeneko polizia operazioaren baitan 12 abokatu eta 4 herritar atxilotu zituen astelenean Guardia Zibilak. Eta polizia operazio hori tarteko 0408 sumarioko epaiketaren hasiera ere bertan bera geratu zen. Izan ere, atxilotuen artean zeuden epaiketa horretan auzipetuen defentsa egin behar zuten 3 abokatu. Sumario horretan baita ere Mikel Etxaburu ondarrutarra dago auzipetuta. Espainiako Auzitegi Nazionalean 0408 sumarioaren epaiketa hasi baino 3 ordu lehenago, Guardia Zibilak 35 auzipetuen 3 abokatu atxilotu zituen ostatu hartuta zeuden hotelean. Goizeko 6:30 inguru ziren. Mikel Etxaburu ondarrutarraren esanetan, arin-arin egin zuten guztia. Hotelean sartu eta 3 abokatuak eraman zituzten. Etxaburuk ez die zentzurik aurkitzen atxiloketei, ez eta egiteko erei ere. Goizeko 10:00 zeukaten auzizaioa, eta epaitegian bertan ahal zituzten atxilotu, behin-behin haien abokatuak. Etxaburu eta gainontzeko auzipetuak epaitegira joan ziren, eta abokaturik ez zutela eta bertan behera utzi zuten epaiketa. Den-dena, hankaz gora zegoela esan zuen Etxaburuk. Horrela ba, epailek zer erabaki hartu zain egon beharko dutela gaineratu zuen. Atxiloketa eta miaketen aurrean, gobernu espainolak betiko formulak aplikatzen jarraitzen duela dio Etxaburuk. Madrildik ezer espero barik, Ezkerra Abertzaleko kideek arreta guztia, familia artean, lagun artean, beraien inguruan ipiniko dutela dio, euskal herritarren inguruan. Haren arabera, asteleneko operazioak baiestatzen du, Madrildik ez dutela ezer jasoko. Halaber, aurrera egiteko aukera bakarra euskal herrian dagoela gaineratu du, eta horregatik, hor indar guztiak ipini behar direla esan du. Atxilotutako abokatuak askatu badituzte ere, Guardia Zibilek zapatuan Bilbon bildutako 80.000 euroak ere eraman zituzten Labek Bilbon duen egoitzatik. Operazio poliziala salatzeko, Lea Artibain eta Mutrikun hainbat elkarretaratze egin dira asteon. Eta hain justu albistean aipatu modura, Guardia Zibilek Labek Bilbon duen egoitzatik hartutako 80.000 euroak zapatuan Bilboko manifestazioan bildutakoak ziren. Dispertsioaren aurkako manifestazioak 80.000 herritar bildu zituen eta sare pozik agertu zen herritarrek emandako erantzunagaz. Euskal jendarteak presoen sakabanak eta berehala amaidadin eskatzeko aldarria egin zuen zapatuan Bilbon. Aldarria argi erakutsi nahi zuela esan zuen Sarek, eta modu horretara milaka herritarrek kasillatik udaletxerainoko bidea koloretako argiz bete zuten. Nau Euskal Herria manifestazioak inoiz erakutsi gabeko irudia eskaini zion munduari, ilusio argiz piztuta. Bilboko kasillatik Zabalbururainoko bidea jendez betea zegoen, baita Zabalburutik udaletxera zijoana ere. Arratsaldeko 5:30 hasi zen martxa kasillan, eta ordurako Zabalburainoko bide osoa jendez inguraturik zegoen. Manifestazioaren buru ziren furgonetak 6:45 ailegatu ziren Zabalburura, jendearen txalo zaparra da artean. Handi gutxira kasillatik abiatutako senideak zein udaletxetik abiatutakoak Zabalburun elkartu ziren. Ekitaldia Igor Lortza, Maiaren Lujanbio eta Amets Arzaius bertsolarien bertsoekin eta Rafa Rueda eta Mikel Urdangarinen abestiekin amaitu zen giro honean. Eta dispertsioaren aurkako manifestaziotik beste martxa batera jauzi egingo dugu. Izan ere, asteon gertatu diren gertakizunen arira beste martxa bat antolatu dute biharko. Donostian izango da martxa hau eta bakea konponbidea eta giza eskubideen alde izango da. Horretarako Lea Artibain eta Mutrikutik hainbat autobus antolatu dituzte. Espainiako Auzitegi Nazionaleko epaile Eloi Belaskoren aginduz, Guardia Zibilak astelenean egindako polizia operazioa salatzeko martxa izango da
bihar Donostian. Arratsaldeko 5etan abiatuko da martxa Donostiako Antiguoko tuneletik, giza eskubideak, bakea eta konponbidea lelopean. Leartibaita mutrikutik, hainbat autobus aterako dira martxara. Aulestitik, Markina Xemeindik, Lekeitiotik, Berriatuatik, Ondarroatik eta Mutrikutik. Edo nola ere, biharkoa, asteon egindako operazio polizialari erantzuteko ekintza izango dela esan dute hainbat eragilek. Markina Xemeingo Arriaga Euskal Artizautzak Bizkaiko erakusleioen lehiaketako sormenari saria irabazi du. 183 saltokik parte hartu dute lehiaketan eta epaimaiaren arabera Jose Pablo Arriaga Markina Xemeindarraren lana izan da guztien artean apurtzaileena. 30 udalerritako 183 saltokik parte hartu dute Bilboko Merkataritza Ganberak antolatzen duen erakusleio lehiaketan. 56 sari banatu dituzte guztira. Bilboko Mil Rosasek irabazi du lehen saria eta Galdakaoko Muget Floristas eta Basauriko Kaixok eraman dituzte bigarrena eta hirugarrena. Baina hor ez da amaitu sariketa. Izan ere, Eusko Jaurlaritzako Garapen Ekonomikoa eta Lehiakortasuna Sailaren saria lortu du Markina Xemeingo Arriaga Euskal Artizautza dendak, Maitasunaren estanda izeneko erakusleioagaz. Jose Pablo Arriaga Markina Xemeingo artista dago erakusleio horren atzean. Aurretik ere, sari asko eta asko irabazitakoa bada ere, Jaurlaritzak emandako saria ilusio sartu du. Urte berri eguneko ezustekoaren atzetik beste ezusteko bat eduki zuten joan den asteko eguazten goizaldean Mutrikun. Txurruka tenientea kaleko etxe bizitza baten hasi zen zutea, ustez zigarro batek zorrarazita. Hainbat bizilagun ospitalera eroan behar izan zituzten eta tentsio uneak bizi izan ziren. Txurruka tenienteak 11 zenbakian gertatu zen ezbeharra. Zutea, eraikineko beheko solairuan hasi zen, goizaldeko ordubiterdiak aldera. Ertzaintza eta zuhiltzaileak gertaera ikertzen ari dira, baina dirudienez, zutea beheko solairuko bizilagun batek piztuta utzitako zigarroak sortu zuen. Informazio iturrien arabera, zigarro erretzen zegoen bizilagunak lo hartu zuenean hasi zen sua. Koltxoiak su hartu zuen lehendabizi, eta ostean etxe osora zabaldu zen sua. Itzaltzeko hainbat suhiltzaile bertaratu behar izan ziren, eta hiru ordu beranduago itzali zuten. Zaurituen artean, sutea gertatu zen etxe bizitzako bizilaguna zegoen. 51 urteko gizonezkoa erredurekin eta kea arnastuta gurutzetako ospitalera eraman zuten. Gorputzaren 106 errezitzaion, eta bigarren mailako erredurak zituen, batez ere, aurpegi, lepo eta sorbaldan. Eraikinean bizi ziren beste 6 bizilagun ere ospitalera eraman zituzten, tartean 2 urteko adin txikiko bat. Guztiak kea arnasteagatik eraman zituzten ospitalera. Goiza aurrera joan ala, alta jaso zuten Mendaron hartatu zituztenak. Horrez gain, sutean laguntzen saiatu zen ertzain batek ere zauriak izan zituen. Ziortza Bolibarko Arriaga eta Olate zestalariak erretiratu egin dira. Biak ala biak marka ezin hobeak lortu izan dituzte eta Arriagak esaterako zesta penaz baztertu duela esan du. Dena dela, belaunaldi berriei ere lekua egin behar zaiela gaineratu dute biek. Batak zein besteak omenaldi beroa jaso zuten Ameriketako Estatu Batuetako Danian. Zesta puntaren munduan urteetan lorpen asko dukita gero, Ziortza Bolibarko Andoni Etxaniz Arriaga zestalaria erretiratu eginda. Inoizko zestalaririk handienetakoa izan dela eta pilotaren munduan ibilbide ikaragarria egin duela diote adituek. Halaber, kantxan zen kantxatik kanpo gizon handia konprometitua izan dela gaineratu dutearen kidek. Arriaga bera erretiratzeaz gain, Ziortza Bolibartarrak urte askoan lepoan eramanduen elastikoaren zenbakia
ere, 24a, erretiratzea erabaki dute Floridako Dania Jaialaiko arduradunek. Arriagak, bere aldetik, gurasoei, lagunei eta zesta punta munduari eman die eskerrak. Arriaga ez da erretiratu den bakarra, izan ere Aitzo Larruskan Olate, Ziortza Bolibartarra ere erretiratu eginda. Olatek, 1986an egin zuen debuta Milforden, eta 2002-tik Danian aritu da. Urte askoan goiko mailan jokatzen ibili ostean, Olatek ere zesta alboratzea erabaki du. Eta beste behin ere asteko irudia atalera llegatu gara. Asteon sare sozialetan eduki duen Oiartzuna kontuan hartuta, asteko irudi moduan honako irudi hau aukeratu dugu. Irudietan ikusten ari zaretena, ondarrutar batek asteon Lekeitioko uretan arrantzatu duen pota da. Informazio iturrien arabera, ondarrutarrak txibiko orainagaz arrantzatu zuen animalia. Argazkiak sekulako Oiartzuna eduki du sare sozialetan, eta 24 ordutan lau haizetara zabaldu da. Eta asteburuari dagokionez asteon mutrikura joko dugu. Izan ere, Domekan, bi ekintza nagusi eta euren artean guztiz ezberdinak egingo dira Mutrikun. Eguerdian esaterako Mutrikoko musika bandak urteko lehenengo kontzertua eskainiko du. Arratsaldean aldiz magia ikuskizuna egongo da Zabielen. Musika bandak urteroko Nazareno eguneko kontzertua eskainiko du etzi eguerdiko orduanetan Zabiel plazan. Kontzertua egin aurretik baina kalejira egingo dutela azaldu du Carlos Escudero bandako zuzendariak meza aurretik eta ostean. Itzordua Zabiel plazan jarrita badago ere, eguraldi txarrarekin ekintza Zabielgo ganbarara pasatuko dela iragarri dute. Pieza hauek entzuna izango dira. Paso doblea, Walt Disneyren fantasia, eta nola ez, Iñaki Lekuberen mutrikuar abestiak eskainiko dituzte. Musikarien ostean, arratsaldean, seiterdietan, bestelako itzordua izango dute mutrikuarrek. Magia ikuskizuna, Kidam magoarekin. Heldu zein umeentzako ikuskizuna eta doan. Kidam magoak 2000 ikuskizun baino gehiago eskin izan ditu, eta ondorioz, eskarmentu handiko profesionala da. Besteak beste, Espainiako telebista katetan lan egin du, baita ETV-n ere. Horrela ba, herritarrek bi ikuskizun ezberdin edukiko dituzte aukeran Domekan. Gaurko zauzi izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurre egingo diegu tartea. Beraz, jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikuan barrero ere zuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzu hitzaren papereko edizioan eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburu onauki eta datorren astera arte.